Festara norberaren gozagarri, espontaneoki ahotsarekin jolasteko plazer hutsagatik. Iragana berpisteko eta orainari gorazarre egiteko, batzuen zein besteen neurrirako hitzak. Erritmo eta hots oso ona dute dio harriturik gizon honek. Txinan abestea denbora pasada baita zerbait gehiago. Parke eta plazetan bada uste duenik tonuak dituen hizkuntza izateak laguntzen duela. Beijineko opera eta abesti gorriak, Sarriegi Guridi Zorozabal. Helburu bakarra dugu postasuna helarazi. Beste behin batzuen azalpenak besteentzat balio du. Noten atzetik beti taldea parketatik eszenatokietara joango da, Gaztelupe abesbatzak 2 emanaldi emango ditu, bata Shangain bestea hemen, Beijingen. Jendiak entzuten du musika, eta zaletasun horrekin, agian bere gustokoak izango ditu, baina musika bereztik duen xarman horrekin, oso gustoa geratzen da. Areto Alepo eutxitako zirrara eta gero, txalo zaparrada. Gaztelupe abesbatzak baieztatu dezake, polifonien eta harmoniaren eskutik bidaiatzen denean, Txina ez dago horren urrun.